Jeremias profetaren liburutik. Zoritxarrekoak nire laneko alkatea sakabanatzen eta hartzen uzten duten artzainak. Beraz, honela dintzu zain jauna Israelen jainkoa, herria gidatzen duten artzainei. Zuek sakabanatu eta jaurtiki dituzue nire aldiak eta ez zarete aietaz arduratu. Kontuak eskatuko dizkizuet zeure jokabide txarrengatik, dio jaunak. Nik bilduko ditut bizirik geldituriko neure ardiak, sakabanatu dituen lurralde guztietatik. Beren larreetara ekarriko ditut berriro, eta hazi eta ugaritu egingo dira. Ongi zainduko dituzten artzainak sortuko dizkiet. Ez dira inoiz beldurtuko, ez izutuko, eta ez da bat ere galduko, dio jaunak. Hau dio jaunak, badatoz egunak eta egun horietan legezko muskila sortuko dio Davide. Errege zentzudun bezala gobernatuko du, eta zuzenbidea eta justizia ezarriko du lurrean. Haren egunetan Juda salbatuko da eta Israel seguru biziko. Eta izen hau emango diote, jauna gure justizia. Jaunak esana. Bere etorreraz, bakearen berri hona ekarri zuen. Bakea zuen urruti zineten eta bakea urruti zirenei. Izan ere, bai batzuk eta bai besteak, beraren bidez gaitezke aitarana. Espiritu berengan ekartu du. Jaunak esana. Jaunak zurekin, Jesukristoen ebangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, apostoluek berriro Jesusengana bildu zirenean, egin eta irakatsi zuten guztiaren berri eman zioten. Jesusek esan zien, zadozte zuek bakarrik leku bakarti batera, eta hartu atseden pixka bat. Asko baiziren, joan etorrian zebiltzanak, eta ez zuten jateko ere astirik. Orduan, bazter batera joan ziren beraien bakarrik, txalupaz.
baina jende asko ikusi zituen alde egiten, eta nora zikoa zen igarri ere bai. Eta herri guztietatik leku hartara jo zuten laizterka oinez, haiei aurrea hartuz. Txalupatik ateratzean, Jesusek jendetza handia ikusi zuen. Errokitu zitzaion, hartzailgabeko ardiak bezala baizenitzan, eta luzaro irakasten hasi zitzaien. Jaunak esana. Jesusek bere bizi publikoan 3 urte konpartitu zituen bere apostoluekin. 3 urte eman zituen haiekin elkar bizitzen. Eta evangelioetan ez da hori helburu nagusia. Zer nolako giroa zuten, ze gora bera, ze ibilbideak egin zituzten, edo ze ordutegi aurkitzen zuten, ez da hori evangelioaren helburu nagusia. Evangeliotan batez ere Jesusen irakaspenik garrantzitsuenak eta bere ekintzarikoa aipagarrienak bakarra kontatzen zaizkigu. Baina lerro artean pixkoak adi irakurtzen badugu bestelako gauza asko ere atera ditzazkegu, uler ditzazkegu, zer nolako giroa zuten, zer nolako bizimodua horiek denak uler ditzazkegu. Ez esan genezake erabat, baina bai gauza asko uler ditzazkegula. Eta hain zuzen ere, horietako errealitate bat da, jende asko eta asko aiatzen zela Jesusen eta bere apostoluen gana. Baita ere, ikusi dezakegu giro politia zutela, oso gauza asko zituztela, otordu lagunak zituztela, batekin bestera egiten zirela, horiek denak ikusten ditugu, baina errealitate bat askotan egatzen zaiguna da, jendetza handiak biltzen zitzaizkiela. Batzuk bere jarraitzaile bezala, edo berarengandik ikastera bezala, Jesusen irakaspenak haientzako interesgarriak zirelako. Beste batzuk jakin hutsez Jesus aipatzen zuten eta nahi zuten entzun, nahi zuten ikusi pertsonalki, ea nor zen, ea zer zioen, ea zer egiten zuen Jesus horrek. Eta beste batzuk, baita ere, azpikeriz, borondate txarrez, Jesusen kontra egiteko aintzakiren bat bilatzeko asmotan gerturatzen zitzaizkion. Gero, bera nola ere akusatu ahal izateko, zerbait leporatu ahal izateko. Baina Jesusek denak onartzen zituen, denekin egoten zen, denei hitz egiten ziren, denei erantzuten ziren. Eta agertzen zaigun beste errealitate bat da Jesusek bai halako bizi sozial oso mugikua zeukela. Jende askorekin egoten zela eta horiek denak agertzen zen, baina aldi berean ere behin baino gehiagotan agertzen zaigu baita ere bestelako guneak bilatzen zituela Jesusek. Leku bakartiak, leku lasaiak, otoitz egiteko, isiltasunean egoteko, berak halako toki kutxuna zuen mendia. Askotan agertzen zaigu, Jesus iluna barnean edo egun sentian mendira joan zen bakarrik otoitz egitera. Edota hiru apostoluekin, edota, baina bakarrik isiltasunean otoitz egitera. Beste leku bat ere, behin baino gehiagotan agertzen zaiguna da, basamortua, hor ere bakarrik hori, eta ezerrez egotea, eta horrek gogorazten digu nola bete Jesusek gure bizi soziala lantzea nahi duela, eta gure arteko tratua, harremanak, zaintzea, elkarmekatzea, jendearekin egotea, tertulia, saludatzea, horri garrantzia handi ematen dio Jesusek gure bizi sozialari. Baina, ahaztu gabe, bakoitzak eduki behar duen bere barne bizia ere. Barne biziak ere, bere biziko, esan genezake, garrantzia dute. Garrantzia handikoa da, norberak bere buruarekin isiltasunean, parteak edukitzea, otoitzaldiak, eta ohartzen gara Jesusek bi dimentsio horiei
garrantzi handia ematen diela. Eta askotan ere lantzen zutela beste barne dimentsioi eta hori erakutsi ziela bere ikaslei. Eta gaurkoan hala izan duza, nekatuta zeuden. Erabat jende tartean esaten digu, jateko astirik ere ez zutela ukitzen. Erabat jende inguruan eta esan zen, zatozten erekin leku bakarti batera. Eta atxeden pixkat hartuko dugu, segurasko otoitza, lasai egon, isiltasuna, zerbait etartune pixkat, eta bidean zihoazela, txalupan ikusi zituzten, Galileako itxasoa ez da ikaragarri handia, txiki-txikia ez da ikaragarri handia, eta ikusi zituzten eta iarri nora zihoazen. Eta jendetza izugarri aurkitu zuten aurkitzean, aiatzean. Baina Jesusek ez zituen despatxetu esanez, oain utzi pixkat, kake pixkat, etorri gara lasai egotera, ez. Jesus errukitu egin zen aietaz, hartzaile gabeko ardik bezala ikusi zituelako. Eta esaten dugu luzaro erakusten aritu zitzaiela. Hau da, Jesusek ez zuen sekular jendea despatxatzen, edo jendea baztertzen, edo jendea despatxatzen. Beti onartu egiten zuen jendea. Eskatzen dugu bada, guk ere beraren gandik ikasi ezaguna. Gure bi dimentsio ere lantzen, besteekiko tratua, besteekin dugun harremana zaintzen. Jendea ongi tratatu, maitasunez, elkartasunez, baino baita ere gure barne bizitza hori ere lantzen ikas ezaguna.
egin motoruz. Zaude beti jauna zure herriarekin, eta zerudan misterio ezagutzen dizkiezunei, eman izu ere gizarte zaharra guzirik, jaineko bizi herrien bere bizitzea. Jesus Kristo beharrekin bitartez, ohar bat, Santia Durunean soberan dela, emezak izango dira eguneroko ordutegi bidean. Beraz, izango dira kapilan, bidealdean, bezala, asteazkenen Santiago bezala du, eta Euskadian Santiagoan, baino, atxalatu zazpi herrietan, biletan. Jaun